Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Painagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Nik galdetzen badizuet. Esaten badizuet. Jon Maia, martxoak 8an New Yorkeko Guggenheim Museoan flamenkoa dantzantzen egon zela, zuek sinistuko zenuketekete, edo ez? Bai, badakigulako Jon Maia nordan. Ze bi personalidade dauzkan. Bi alde. Bi alde horietako batek. Bakitzue? Bai. Joder, zuez kasetari zai, ez? Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Ze? A ver. Ze segitzen ezaten? Zeo segitzen ezaten? Jon Maiaren inguruan, bai. Personalidade gaitza eta hori. Ja, baina escritor nahikoa? Jakin gabe... Bipolarra? Bipolarismoaren berri jakin gabe, potentea. Eta sinisgarria egia esan. Bitara. Berrian jartzen zuen, eske flipatu inuen. Baina jartzen zuen Jon Maia dantzariak New Yorkeko flamenko jaialdian hartuko du parte. Jon Maia dantzari, esan egin behar dute dantzariak. Hori ez esan. Ez dut esan, ez. Baina beste Jon Maian inguruan dabitzela, esan egin dute Jon Maia bertsolariak ez du zer ezaten. Bakarrik... Jon Maia New Yorkera janda, ezak izerri zer egitea. Gaiendu zaio, Zumaiarra. Bat da neutrala, o neutroa, dala Zumaiarra, eta uneri espezifikatu egin behar dau dantzaria dela. Bai. Bata da ezaguna eta bestea ezagun samarra. Nesta berarloan. Bata futbola eta bestea da, eta orain emakumezko futbolari buruzko emaitzak. Hori. Orduan, Jon Maia da. Dios. Jon Maia gure Jon Maia. Adjetiboa behar du bigarrenak. Hori da. Bigarrenak, bai. Emakumezko futbola bezala. Lehenengoak ez, behar da adjetibo bat. Nik ateratzen ditula 1000 gauza. Nik ez du dinuz notizia ikartzen, eta hau da nire gaurko aportazioa. Ondo. Jon Maiarekin ja atitz bat egin ziteken, ez? Atitz trinkoren bat, ez? Jon Maia tu? Jon Maia tu. Ematu naiz, ematu zara. Zumaialden eta ez izenik badauka? Jon Maiak. Ordenak Jon edo Maia ditzen diote. Aldera hona ditu, Urbilekoek eta? Hostia, ez, esango nuke zet. Ez, Enbesteko respetua... Raro, Oso gara bitxia eta Zumaian eta horako lekutan. Orain... Kostaldean guztia daukela ez izen bat. Ez nun espero, Ez da nin neuk ere jarrita. Hostia, hor utxune existenzial bat dago, Ja, zuik biok ez izenak gotzu, Zu izela ditzen dizute, Jon. Tor. Jon iruzpalauek. Tor, jendeara Tor deitzen dizu? Torno. Baizea. Torno dituzue? Tornoman. Baizea. Benetan? Bai. Oain? Bai, erekien. Askotan esango genuen, hemen torno. Inoiz ez tozu esan. Txatek torno, ez? Inoiz ez tozu esan, Grauta hongoa. Jon ez ziot deitu bizitzan, agian ezagutu aurretik ere ez. Bai, noso jende gutxik. Ni beti Tor, baina... Torno? Turne. Jon Turne, ez? Ondo eskotuta? Zuk, Kevin. Bai, hemen dikampo askoakot. Batzuk, Aimi hola kariño zuen moan da. Druida beste batzuk? Aimi ez da ez izena. Laburdura. Izenaren... Baina nere... Baina, eta behan abizenaren laburduraren gehipenna. Bai, hortxe, bai. Bai, Aimi. Gero Freud, deitzen zian Freud, Iñaki Segurolak, bakarrik. Freud zeintzan. Goibolako personaje bat edo filosofo... Ez jolastu nuen behin berarekin hola talde mailan esatera zu eginuz jolastu zuen jentean aurpegia begiratu eta bakarrik aurpegiarekin ze izen pegatzen dion. Eta ne ustez Iñaki Segurolak Freud ematen zuen hola tipo aleman bat izango bezala. Filosofo. Bai, filosofo aleman, toke hori. Bai. Hor betaurreko egin eta beste. Eta ne ustez Freudzen aurpegia zeukan. Eta hortik aurga beha nahi Freud ditzen zen. Eta beste batek deitzen dit hidrogeno. Eta hidrogeno, eta nik behari bebai.
Zeba? Nola hidro hain Ba, unibertsoan gehien dagoen elementua dalako hidrogenoa, eta unibertsoak guretako daukaz. Bueno. hori Bueno. Sí, zen klase da hori. Hidrogeno asko dago. Belarri handiak, ipurri handi, txikilla, eso se Kriston esplikazio latzen man barri zen. Ez así, esto Ducatu hasi beste egin nahi zein, osea... Bueno, sí. Baina hidrogeno importantea, osea... Baina zer da, Igual importantea zehalako, berarentzat, edo asko zaudetelako. Ez ni behakin komunian dauko dana dakula izula borria, ez bihotzari. Eta orduan hor investigatzen eriotza eta bestea, ba, unibertsoa beti tema hori beti hor dago. Infinitu alako eta gauza horrek. Eriotza moen. Bueno, total. Ba, ez da Hidro. Gauza bate bestea eramaten dut eta zen hidrogeno. Bai, hori da beste zizen badauko dana, baina bakarrik pertsona batek. Pezizena motza izaten dira, ez? Hori baina motxago nahi duzu zen. Me gusta baiet, ez? Hidro. Bai. Bai, druida jente gutxi, igual 6 pertsonakola. Eta horko bik igual druideter batzutan. Ba, ez da, nik ez da izela, ba, evoluzioa. Evoluzioa, hori normala da. Eta ja oinen ez gogoratzen. Gero beste batzuk Kevin, baina hori oso jente gutxik. Igual, de hecho... Bueno, oso jende gutxik. Ah, bueno, ja. Agian da... Ja, igual gehiena. Ja. Gehiena? Ja, igual gehiena, ja. Gertatzen da jende horrek ez aituela zauten. Ja, bai. Ba, igual Kevin da, ne ez izen bakarra... Artistikoa. Eta zer ikusi daukala nire ezagorri fiziko batekin. Zer Melena Rubioaren gati zen, gaur egun ez dukat, baina... Bera gerez. Bera dago, segurola baino kalberrago. Zati, Kevin benetako pertsonaia dalako? Ez da, Kevin. Hori azteko, bueno, hemen esaldo dugu. Vale. Zu konfunditu inzinen eta... Slater, bai, Slater hain kalberra da. Vale. Nesta zan, lehen tximaluse... Ni horrein diken ez kalberra. Ez. Bueno, segun gorputzeko zara taletan bai. Ez goikoan ez, ondo hornitu da zaz. Ez ondo, ta? Ni ez dugut ezer ezateko. Ni gaur torno entzutera, torri naiz. Torri da, ordu bete lehenago, gauza prestatzera, lasai. Torri naiz eguzki pixkat hartzea. Eta pentsago. Baina, ordu biterdi etorreza? Ez. Pasata. Bai, pasata. Me azate konfunduta? Bai. Ba, zuza despista gua? Ordu biterditan pentsala uste, no? Letxeak. Zu mesuak edo ez da zuria gurte, no? Eta entzuten. Tarteka, baina entzuteitut diagonalki, nola leitzen dia, nola diagonalki, ba, entzun ere holaxe. Ez que zu jarri zuen ordu biterdik aldera ikuren ulertu zate jarri hon gehonik bialdu nuen hautsu mesua. Gaur, hoi zati... Enizun galdera ulertu. Azkarri jo erroi gon. Bai, eta biderbi entzun da... Bueno, gaur, gai jartzaile. Gero gehiago itzegin ikusiko da. Leno esan dugu, guazen korrikai buruz itzeitea eta hau hasi da, ketxo osada korrika. Jo, ez que nik, ez da gehi, sozialismoa, da holako gauza, ez que korrika, korrika gero martxak ama esan de, greba, hola gauza, totxo, greba, vaya puta mierda, Bale, ez, nik autokritika egin dut, eta mespretsu guztia erretika egin dut. Eta hasi gauza korrika buruz itzeite, nik bardezu, niz pasatzea oinat. Nik korrika egin dut. Nik ez dago zetan korrika pasok korrika egiteko. Ni runner iz. Bai. Baiztea. Hau zerran. Eso se bai, Ranak bai inguruan. Ja, bai. Norbait atzean dakakenean. Listela ze. Bueno. Hemen runner bakarraz, dio. Bai. Gisa. Jo nintzen, aste buru nindet. Hostia, orain, ikas egin daiteke saio honetan, bengoagatik, ez? Emakume bakarra bota dugula M sortzea eta gero, ez? Honik etzekiate. Vale, ez, hostias, ez teikela. Venga, Tor, inbio korrikan. Venga, hankar lurrinen bezala, eh? Zatik hasi nintzen korrika egiten, oza, entrenaiteko, korrikako? O, ez dago ze ikusi? Ez, edadiakin. Zerrak loturan digua. 50 urtea bidian, denbora gutxixio. Zalantza existentzialak handitu ditu. Handitu jendea? Ostia, txabal, ni gordoan ditu. Gorputza uzkertu da, orduan, bueno, zein da, korrika hasi. Inguru jende pilu ibiltzek, eta nire bai. Bai? Prakamotxa jantzi. Ostia. Iba, etorkizuna orduan oso baltzakok, Ze, nire zalantza existentzia bastanteakot. Ni pentsatzen hon, korrika iten ez nekila. Osea, korrika. Baina, oin kontura honez, igual, piskate... Hostia, ordenduko nik egiztegatik kalean, bapatean.
Osa, ire fuerte da. Korrikan ez nahiz azten gale, pixkat zumarra kanpokalden azten nahiz, hola... Hasieran zer? Hostia, eske bakizu jende nola hiltzen da, nato da, hostia, superprofesional goiti bera, Eta lotzatu jen naiz, ire buruaz. Bai, pixka bai. Oain ja igual gutxigo, hemendik bizpeiru asteta ja a tope. Lotza da autogorrotoaren adiazpena, Hostia. Claro, es que hoy... Autogorrotoaren Ondo pentsau zer lazio dakozu zure buruekin. Bai, hasi nintzen autogorrotoan, duele hilabete, baina ja ez hainbeste. Osa, que ja laste... Eta nitxakanik hola entzunda, Ni bai. A ver, garatu hori gustatu zatek. Ezin dut, uste dut enokela kapasa hori garaketako, baina, a ver, saiatuko nauk. Bueno, lotxa, ulertuta, zure buruaren onarpenez bat bezala, Bai. eta hortik, saltoa, gorrotora, oso hundixe izango ez balitz bezala, edo, ez dakit. Ezin dut just, ez dakit, nik bakarrik errepika bilo, nina iz fotokopeixa gamoan, nik ito gauzak entzuden xuet, o irakurten xuet, eta gero bota egin xuet, automatikoaki. Autogorrototik abiatzenek, hori bai. Zer, lotxa? Bai, autogorrotoa lotxa, ez? Baina gero besteek esarritako ustez mailara helduko ez daizelakoan. Kauzka hor xauk joku bat ire burua eta ingurunian arteko joku bat. Adibidez oin torre dakona, zaitor bakarrik egongo balitza herri bat, ez, munduan. Bai, munduan. Lasa ingo zoen korrika. Nakaro, kasu hontan zer? Zer da lotxa? Bai, hori da. Praka motzei? Inoiz egin gabeko gauzati publikoan egiteari zea ira txoro hau naiztadan de repente porque de repente ez korrikan ere bizitputa guzti niño zin de repente ze esango dutelakoan bai, eta zakeitu la trakeetx gaina ikusi barrezu ze velozia juten naizen bueno, latza eta sufritzen inoiz fijatu ala eskorrikalari baten abiaduran baina ja zu astezea esatezu, hostia ni duinki pasabar naiz herri erditikan, bide gorri erditik abiadura baino aurpegia eta gorri unearen tamaina gorpuzkera, holatxak, hola bai, seriotasun hori eta guain jainez lortzen jendea gurtu eta hola bai eta gaina ondo gero arte bai karo ikusten baditut 500 metrora datozela bapatean etortzen bazaizkit hortzaiagoa ja fosforitos gantzita? Ez daukate zer handik ez debe gegiazko ez daukat grisa, beltza, kolore estandarrak orduan, gentian paian bildur hau ez? Biziaiz, oroar ire bizitza horreik bai bizi runner bizitzian bai vale bueno, argien behar diago lekukoan nork eramango oendik erabaki gabe argien bat gero enbidau bai, baina hor noiz pasatzen da gure paretio ez alda aztezkenian ze aztezken horrika noiz hasiko horreka gaur da masei etzi ostegunen etzi damu bueno, pues urrengo azteko aztezkena bueno, pues gaur egongo ez ordutan Hane, lorduren arpeia ikusi diak. Jode, behitzat eguna bazenekin. Eguna esan diazunez, ordu ere. Aurreko gunean txandarra jantzi barra dagolako. Ez txandarra ez prakamotxak. Bueno. Hor, ja... Korrikara prakamotzetan joten den jendiak, ja beste, ez? Beste liga bat. Vale, hoi orduan lehenengo temia zuan, ez? Oin bigarren tema pasako dituko ze. Ze iritzi. Bueno, a ver, berez ikin biharreko funtzioa nina egiten. Osa, asik egiten xokena, asik iri pasauz pelotia. Nien isoek pelotia hartzea, pelotia iriak. Bai, martxoak 17 greba, bihar. Bihar, alegia. Baukezue. Bai. Deno greba? Bueno, gu greba aktiboa. Alegia, pringatuen greba. Zer da hori? Pues, grebarekin a muerte, baina lanian. Kastaritaren izenean, Euskal Herrian ire izenean. Bai? Ba, eskerri asko. Eta hau izatik, hori existitzen da, greba aktiboa? Joder, ni besterik ez dit ezagutu argian honetik. Bai? Bai, ba. Beste medio batzuk gaur daude greban. Paperezko edizioaren aitzakian, ez? Orduan bihar esateatzeko haien edizioa, pues gaur greba egin. Lan, osea, gaur greba. Orduan nik hori egin dezaket igual, greba boskatu eta grebaren kontra boskatu, baina gero esan, zati nik greba aktiboa egiten abil, eta lanera joan. Eta diru ez galdu. Baina aktiboa ez dek lan egitea bakarri, baizik eta horretaz bakarri.
informatu lan egin, gai horren bolta. Bai. Hori ba. Hola. Hori ba. Nik beste lantxo batzuk ingo ditut ere. Bueno, ya, a ver, mikrofona... Oia esto aktiboa, oia pasiboa, ok? Hori pasiboa, dek. Pasibo aktibo. Bai. Lan jardun erdia aktibo. Horrela mila jardun erdia pasibo. Horrela mila bosteun pavo hieros dizkio lortuko. Eta zuek galtzen duzu diru edo, ez? Galdu? Claro, zu lanea zoez, claro. Bueno, lanea... Ez jentia dira, ne inguruko fabriketako peña eta hola, Baitagatik, dirua soldatio kendu. Bai, claro, igual, €1. Dirua galtzeko norbaitek kendu behardik. Ja, ez da kasua, ez? Da, ez irabazi, ez? Guk irabazi, bai. Incluso lan egin da. Ja. Gure jendearen alde. Me inguruan kooperatiba asko zatzak eta kooperatibak etxuei, asko gaintzat etxuei alde boskatu. Seguru. Etxuei ze? Etxuei alde boskatu, grebien alde. Ez. Zergatik ote? Ja, eurak kooperatibak, osoik. Kooperatibak, bere horretan, nire pare bat ulmak, igulo fargorda enau seguru, baina oso polarizatuta, oso gutxigatik, baina ez. Claro, eske gero ipentsa sakondo. Gero forfaita erosi. Azte buruan jugun eraino, parkina jugun, bakarri lase ibiliko aizelakoan, eta bapatean, bezalako beste furgonetero batzuk, bapaten galdu direla gertatzeek. Pues claro, nola emango dizkio jendeari 1.500 pavo soldata, oinarrizko soldata. Horrekin agian ondo horreztuta, furgoneta erosi dezake. Eta orduan, deba goienako... Ostia, baina... privilegioa gehiagik konpartitzek, ez? Baina deba goien darret kriston aukera zeukaten hor, dama jokaldi maixukiro bat egiteko, salto, amazazpia jai, bueno, greba, emeretzia ere greba, zubia, papa, intzaketen forfaita aste oso bat. Baina epe luzerako pentsamendua igual, ez? Hau da, nik ez gura etorkizunean, faten aizenean, forfaita erostera, haxik esan dauna beste ez dakizen bat. Parkina peteta batea. Hori da. Baina zu danok irabazten 1.500, zenean danok forfaita eroste fango dituk ez daik. Iba, ni ja 1.500 baina geixo irabazteot. Eta ez dakak furgonetarik. Furgoi. Furgoi. Oi. Bai, zimaz. Bueno. Oso ondo. Bia greba, Laizter korrika, segello. Larraldia, korrikarekin. Larraldia, komisiones, euskara denontzat. Eta listo, beste bat. Hori zuk hori, hain esango kebinek, ze hostia eta zeizate. Bai, hori, ni bat ez be Oskarren izanean, nik guzti bat ez enteatzen ez ben, zela Oskar ez da enteatzen, ni urut beha enteatzea. Gaur enteratzekotan egon dek, ez? Bai. Baina? Ezin izan da betorre. Bai, invitau inju, ofizialki gaina, oza, ni behak indakot, bueno, ez da izela esan. Harremana, hori da, dakot harremana. Eman hartua. Bai, erlazioa. Ta? Ba, justo ezin zuen, tipo dantzaria eta... Dantzaria aldegua? Bai, dantzaria. Bai, gaina nahi do galdetu ez, atik behin hemen... Nola, izarrekak gogor kritikatu zituen dantzariak eta aktoreak diren jentea, ego oso... Nola, eta edo, osea, bi gauzak diana edo bata edo beste. Eta. Osea, bata eta beste, bai, baina gero baina eta baldin bazara, baina, osea, zureagoa ja, eta orduan hori Oskar etortzen denean, bai, tema hori... Biak guztartzituela. Bai, nahi pelikulako aktorea da, bai. Hola, zagutzen duenik. Bai. Pelikulan agertzen dira bere gorputzeko atalak. Bi azte barru, orduan zer ikasi beharko bat aktore egintaz, porque agian bakarda era batekoan egon linteken hemen, ez? Ikusiko xu. Ostra, Ikusiko xu. Ze pasen joan. Bueno, orduan, euskara denontzat, komisiones... Ze? Aktualitateko jarraipena egiten duen pertsona, zer di jo? Ni etxokat, ni ez pertsona aktuala. Se movida. Zein da gaia? Argiaren ikerketak eta horren osteko reaztinoak eta hori? Bai, ostia, egia da, bai, hori ikerketak ondia, ez? Argia, ostia, Euskadi irratian eta bombo duxa, emuixo bai, Bai. Alde txoa egonda Euskadi irratia eta ETB-ren aldean. Bueno, hori gure lagun batek esateik, ja, aspaldi H Bildu eta EJ banatu zutela, eta esan ziten, bueno, Euskaldunen
pues, gauzatxo hau, baina iretzat, ez bildurentzat, eta beste trontzua guretzat esplikatzeko, bai. Vale, eta orduan Euskal Telebistan etxuei berbain temean inguruan, o etxuei esan argian ikerketa bat izan dokela. Bueno, igual, espliko bengu, zatik nahi jentiak esan xostak, etxokela ulerketan ez eguk emez esan xon. Peinako esan xostak. Orduan, igual, espliko bengu xusei buzgabitzaken berbaiken. Agurpena? Bai, zein den gaia, zatik, bestela jentia, ze hitzein, a ber, ze. Zein normal. Arrasakeria, arrasakeria usaina, datillo. Baina, zatik, oinatiaz nabilako, teika nabilako? Oinatiaz, ni justu ulertzeizut. Justo horren ninguno nahi berro egiten, nahi berro egiten, garbi misula berroa, peina ulerketako moan. Oina, esaten, Bere jendari, Eso ba. A ver, hanka lurruinak zabaldu zinbidia, eta haie komunikatzen baituan, ja, claro, ire zonaldeko dielako, bestela. Zonalde, azpeiterra, nongo zian. Bueno, hortxe, pizka bide gorria jarraituta, zumar gara. Hortu godaka. Igual, txortxe. Bueno. Linguistikoki ez. Ez, linguistikoki ez. Ta linguistikoki hurbil ez daudenak ere badituk, Koko. Eta pss. Koko eta pss. CCO. Zeokoi. CCO. Eta pss. PC. Ez. Hor pista diekin ez. Linguistikoki, ikerketa sakon ikutu hau. Nik itxuat justo Euskadi Irratia entzun, pikimat, eta hor baxaixat mobidak egontukela, baina CCO, hor, zer CCO eta... Lanbide publikoen, zean noitzen lehiaketa publiko hietan, pues azken urteetan, pues egon dituk, esalako, atzera botatzeko saiakera judizialki, euskara eskakizunen inguruan hori, Espainiar guztion berdintasun, berdintasun apurtzen duelako. Eta oain arte, bueno, erdi jakina izan zitekean zein zitxon atzian. Ja, baina onila, eta onila zigor sartu da. Eta argiaren ekarpena, gure zigorra. Bielizeu eta... Eta zela izan da, zigor zela infiltratu da. Igual hor WhatsApp tadian lortu hau sartzei eta... Gona, hortaz ezin diago hitz egin, ze hauek Euskara Fogoak aserretu dituk eta hoian epaiketara eramango betiztek. Argian kontra? Epaiketa? Bueno. Ni alnaiz joan? Kontra? Ez, hor zuekin, en plan, egun pasa epaiketan, ez da? Ez, guk deklaratu behar dugunean, itxalokatzea. Ez ikutu nire lagunak, eta, hola. Ez dagoet esperientzia asko epaiketan, egitxe esan. Behin eukin nuen bat, eta akusatuak etzen etorri, eta jazta, libra hori nintzen, eta jazta. Etzan, etxuen ez pasau. Eta hori movida. Begia esan, eta korrika... Brometarako tarte aski hori ketzekak, baina... Eta korrikako hieru izan marroia nola kudatuko dute, baina? Hori... Mandiote azkenean likukoa? Sei buruza bila, ber. Espliko publikoari eta batez behoskarrai, sei buruza bien. Korrika esan dugu, azte azkenen alituko dala. Komisionesek eukiko ditu kilometro batzuk erosiak. Iriburu guztitan. Pare bat. Iriburu guztitan. Bueno, iriburu guztitan. Iriburu, oza, Iruña ere bai. Iruña jentzat agian, ez? Eta ja nazio artea izango, Eta miseinok mobidea, eurak urtean dienean arrautzako botatia? Zinan mobidea, zinan bidurra. Batzuk azerre zaudeko, normala denez. Eta orduan, bakorrikan, batzutan jende asko biltzedek. Eta jende asko eta zerrea. Eta gaur egun gaina Euskalaren oldarraldiaren fase honetan... Oldartu daideke la jendea? Bai. Beste dako ez. Hori ja, nik uste ja pasazala... Beste bizitza batera, ez? Gure Euskal Iztunon aserrea? Baina, aserreren adierazpen fizikoa. Fizikoa. Edo obolitikoa. Abiz arraultzak, o pintura, o alegia. Nik arraultzak genitxun botako, gero beldurragatik, animalistek zure kontra beste arrautza peganoak botatzen dizuten. Bai. Nintzen sartuko jente horrekin, bueno. Etzekatek hauek kokoek vegan itxuran dirik, Ez? Baina, bueno, progritxurak egitegatik nik uste gai izango. Liratekela agian pare bat aztez ezer jangabe egoteko. Eninduken harrituko. Baina, bueno, pues oiri. Honik, CCO eta
zatzak, movida guzti honen atzien zatzak, eurak antolaketan xoei. Bai, katea luzeadek, baina bai. Bai, baina eurak esan xoei, etxokela talde antolatuik eta olako... Noski, zezango bieba. Iruzpalau herritar beldurtu lagundu dietela. Eta zigor seguru dau? Seguru dau? Espero. Eman dugun kakakin, ez da? Hostia, erosen gauza ez? Erosen gauza alda pasako. Bueno, barrakoldokoa den, edo omen nuan honek, pues, zerbait sufritu badi bere bizitan Euskaldun bezala mundontara atera nintzenetik, horiek ditu Comisiones Obreras eta PSOE. Osea, zor doken sufrimenduan parte handia peña horrekik... Bai. Bai? Euskaldun gisa? Bai. Alegia, euskaraz bizi nahi duen pertsona baten iztanian? Bai. Bai. Ja. Eskualde horretan tokatu zaidalako, sufrimendu hori. Ja. Beti aurrean izatea kalpar puta hauek. Bigarren mailako herritar bat bezala kontzidatzen zaituztenak, behintzat eskubide aldetik. Iztun gisa. Hostia, seixo jarriza, Bai. Bai. Autogorrotoa lotxadek, baina kanpo gorrotoa orduan izango litzateken. Ausolotxa. Ausolotxa. Kasu enten bai, porque nire herrikideak ituan bai. Bai, literala. Ausolotxa. Hoxe da batzutan sentitzen dena. Hori gehiago guztu zait. Ausolotxa eta kanpo gorrotoa. Lotura hundigoa ikusten den dien. Baina gero hor dago beste buelta dago, Milaka inabardura. Bai. Zatik, ausolotxa bada zure buruekiko lotxa ere, bai. Hitz polita deke ausolotxa, ez? Hori, erderaz? Vergüenza ajena. Vergüenza ajena edo vergüenza de barrio. Bai, vergüenza comunal. Vergüenza comunista. Oso ondo. Vale, venga. Vale, 3 punto nagusian ikuste horiek ziela. Bai, jazta. Armartze, hori da. 5 minututan hori bestek ezin izan de prestau. Ta ja. Bai. Gero neukan hemen, a ber... Ete bete alpegia. Hau zer da, ETB-ren webgune berriak, ETB bat on eta ETB bi on. Eta interesantia. Unibertsio digitalera egokitu dira bertsio digitalekin, bueno, beti esan izan da ez, ETB asko barriatu dela digitalizazioan. Orain, Guau, Naieran, Primeran, Makusi, Gainon, ETB iru igual kenduko dute eta umeak asarre, eta gurasoak. Kendu ez, oain eskolariak eta lako roiak ere emango dituztela hor, lako roio bat. Bai? Bueno, hori deszifratu duenez, hoxe lortu diat. Marrazki bizidunak eta herri kirolak. Bueno, ETB bat ezela, orduan. Baina hori, eta ETB lau zer da? Hostia, oso galdera una, zer da ETB lau, Kevin? Negin existitzen, oza, ni... ETB iru bai. Horretan nabik etxian, nabik horretan ez? Eta derrepente hor ikusi nuen kable bat inen gizan ze kable zuen, eta zuen telebiztan. ETB-na. ETB-en kablea zuen, eta ni moztu nizu bat, Nik gauza horrek etxu da konsumilen. Baina, telebizte euki? Bai, euki bai. Ez da nun noin, baina bai, nun baina badu. Vale. Bai, gordela. Ez baina join desmanteleutako, etxia totalmente desmanteleuta xakuat. Oso ondo. Zezen barnin? Ni... Hemen zekat, bai. Zagurtu dituzue Etxeberria aita semeak? Hau ez erdia, bizkaitar bat kotxe trikitilarik edo? Bai, pero aparte patrolak eta tototerrenok eta no seke. Bai, baina semanita bertxio berritua bezala. Baina gehi asko omen dana. Instagramer bezala bai. Hori. Aspaldi ez izkitea saltzen, Aita zen maiz. Aita ez deka. Bai, ja galdudet, aita galdudet. Ez dakizin dan, ez dio tortoia jartzen. Eta tipo hau, erderaz... Erderaz... Euskeraz. ¿Ves? Tipo vaya semanita bezala. Bai, hori da. Obvio, que pasa pues, no va a ser así, la hostia, tú, pero tú te crees que... Hola, beti goraka itzaite duten horietakoak. Baina tipo euskalduna da, ez? Euskalduna. Ogruek esaten zin bezala, euskalduna, euki, hori, euskara eduki, euskara duna, ez dela eukitzearen sinonimo. Baizik eta, kasu hortan, adierazpenarekin batera doala. Alegia, euki dezakekela,
baina ez badekitze egiten, ez aizela euskalduna. Honekin godu. Igual sareetan ez, baina... Bai, Arnar bezala katalanez intimitatean. Intimidadean, filo bai. Instagramen ez dizkik ematen laika kantza. Bueno, pues ez dituen pitokeri zerrenda nazkagarrien artean, ja, spoilerra egiten nahi, no? Ja, bai, hoi literaturun ez da egiten adibidez. Ez da esplizitatzen horrela. Aparte, bai, semanitatik gertu dagoen guztia, pues... Bai, nik ja... Autogorrotoaren, kanpogorrotoaren eremu denez guretzat. Nik hor daukat, nola esaten zaio, eskuinari aurre egiteko nola esaten zaio, hainbat alderdi bat egiten dutenean bloke politiko. Higiene, nola? Olako zerbait, bai, ja ez dut, bai. Bai, semanitarekiko. Bai, ukitu, ja... Minimo batekin, ja. Bai, diot, bai. En euskera no decimos, no sé qué, hori ere... Bai, hori... Beste aldaera bada, hori, ez? Pues, hau entzun ditxoan horrekoan Euskalon nun. Zekin nola bukatuko nenik hau entzuten. Baina, hemen aipatu genizkin Terian Sak. Horren ninguruen justo, inutxe pentsatu zuen, oinala, 2 minutu horren ninguruen pentsatu zuen. Ez txu inutxe aipatu. Seguro? Ez, seguro, zaik. Vale. Ni justo oinen taun nauk zego, kenoi. Orduan, igual aipatu xu, eta ni nintzen teo, baina. Orain... Txekzinio diator. Eta ze, hoi buruzitzin honek? Bai. Imaginatu dezakeken, Concordia, elkartasun, sosiego... Hori guztia eskopeta bat ateatzen bitartian, Lan Roberreti. Entzun dezagun pizka, barka beza, Ipar Euskal Herriko Oskar, egongo dut. Hombre, egongo ala. Baina... Hocico, pelo, ladrar, como otro perro que hay ahí ladrar. Esto es un perro, esto es un humano, ¿hasta dónde hay que llegar? Esto, guau, esto es un puto perro que se os está yendo la flapa, ¿hasta dónde hay que llegar? ¿Hasta dónde? Que ya vale, que no se puede permitir todo. Esto es lo que me raya a mí de la época, Bueno, ahora saltzen nahi da, bere hitzetan zer den Terian bat, ez? Hau da... La flapa, hori guztu zait, nola ez desan? Ez duzu hori erderaz ez? Lehen biziko aldia. Da la flapa? Dar la flapa esan do? Ez, se te va la flapa. Se te va la flapa. Burua joten zaik. Horra, salduik Terianak edo Terian Sak. Ja, baina dijo pixka diskurtsoa... Zer da, Terian o Terian? Taxi edo taxi izan. Dijo pixka diskurtsoa bideratzen beste pelotari koutxorren zara hildora. Bai, langa ikutzen dek. Bai, hor momentuz definizia. Hau da txakurra. Bai, baina gero garaia aipatu ditu. Hau da giztona, hau da emakumea. Ez da estiloa, baina txakur bat bezalkatzen egin bitartean, jenderia saltzen ziok, zer den txakur bat, eta zer ez dan. Horreño. Zer bai la flapa. Que estamos con 1000 etiquetas, 1000 historias, 1000 movidas. Y se nos pierde lo básico. La educación, el respeto. Se nos pierde lo básico. Pero que yo os pregunto a vosotros, ¿hasta dónde hay que llegar? ¿Hasta dónde es el límite? ¿Cuál es el límite? Que yo no quiero llevar al sobrino al parque y ver a un tío ahí a 4 patas con correa, con tal, guau. ¿Qué le digo al chiquillo? ¿Qué le digo? Mira, ese era Julián, antes era Julián, era mi vecino. Ahora es Toby, Es Toby y la hostia que le voy a meter por detrás también es Toby. Me cabe. El respeto hay que tener. Respeto hay que tener. Hostia bat eman osten. Osa, azte bai txakurra nahi jen, o txakurra baldin ba aiz, respeto dugu dugu, baina hostia bat emun, ez? Hostia eman, hostian, sendatzeko. ¿Ves? Pasatzeko tontería. Base, y con unos principios. Pues básicamente porque hace la hostia de años que se está luchando por una sociedad buena, por una vida digna de la hostia. Digna de la hostia. Hori asko gustatu zaila que bihar como greba egunerako. Soldata duina de la hostia nahi deu. 1500 eta gehiago. Y luego salen con estas mierdas, porque no hay otra cosa, que son gente chalada, me caben. Dile al que madruga todos los días, dile que anda con un tractor aquí, jodido, porque no puede pagar, jodido, dile que un tío, que está gastándose no sé cuánta pasta, que se cree perro. Me cabe. Lo dejo aquí el tema, porque... ¡Buf! Bai, orduan, eta tipo honeko Instagramerra eta peñan jarrailun xau. Bai, peña. Jendea. Bai. Bueno, tipo parke batean 1000garren aldiz juten danen,
konturatukoa tipo bat txakurra naiten ikustea ez dala hain grabea. Juntza, izio bakin 1000 aldiz parke igualea, eta ikusikoek. Zer benetako sufrimendua, eta ez da tipo bat txakurra naiten. Beste kontu bat utuk. Eta txos negatuan. Hostia. O arkautera. Ni parke bat ikusten xoten bakoitzen eta horre gurasuak eta umiak beti zuekin akordoienuk. Ez da. Eta akordoienuk bai, ne bizi proiektua zetan izar ez dugu kikilduko, baina... Berandu dek. I, por cierto, izarren partez gauza bat. Aurrego naztu nintzuen esatia, baina beak nahi izan xostaken hemen esateko, beak despediu zola esaten, aberren nahi zen hilken horako zehoz esan xuala. Hiltzen. Aberren nahi zen hiltzen, eta tipiak kriston kargo de kontzientziakin, aber beste aurtun duzen beste emakume batzui, zentzaineko aldiala hil, panoia horrekin joan, eta nahi esan hostan seriamente, Kevin, hau esan mesez, oso importantia, rektifika egiten dauela, ez dela hilko. Izarra ez hilko. Ez dela hilko. Erditzen ez hilko. Erditu bai, hil ez. Vale. Nire, tipe oso zeixo, en plan, responsabilidad sentitzen nuen, hemen, klar, beste igual beste ama batzuk entzuen xo jau, eta igual pentsen xo, ai, ama hileko naiz, eta ordan ba, bueno. Ja. Erantzun kizun soziala gainatu zio. Bai. Ostia, tipa arduratxua, Bai. Ez aio flapa juten, Ez. Bai, bere duintasuna eta beste emakume, aurtun dauden emakumeena, hortxe, La hostia. Oso ondezar. Oandik erditu gabe da, hola, erdibitu. Hori da, hori indiko sori dago, fraktal bat bezala. Momentu honetan. Matriuska bat bezala. Bai. Burua erdibituta dakana deke hau, ez? Entzun duguna. Ez ditarrito. Ikusita nola hasi dan. Bai. Jagoia, bai. Eza noa hiltxiko zan. Kontua, nola de posible Mendebalde osoan inork ikusi ez duen fenomeno edo, bueno, bai, edo gauza hori? Mugimendua. Horretaz denok hitz egiten egon izana. Bai, hauen dekere jarretzen, dik, ez? Zozer tartek ateatzen. Baina pare bat astetan izan nuan, eten gabe. Bai, ba. Txua, segigu. Ni justu Instagramen hasinako jala hilabeteo sartzen, ez? Eta da droga moan ez da bukaketan inoiz. Eta hor entaunak terianen asunto hau, dana, nik aurretik egiten. Bueno, igual barrixa dalako, bai, ez? Justo. Bueno, batzuek erabak egite, guretzat berria izatea, ez? Etzekin noiz sortu dan, noizti dagoen, ia benetan existitzen den maila zabalago baten, baina nire dakitena de, hau bezalako jendea, fasismoaren edo eskumuturra, esan dezagoen, eskumuturraren langarekin hortxe, ikutzen dabilena, edo pultsatzo txiki bat falta zaiona zentzu komunoren izenean. Halako, no ez? Hizkuntza violenta erabiltzeaz bain. Bueno, ikusten zeio, es que en esta sociedad, orain heldu bar gaitu. Mila gauzetan. Osea, orain bapatian, ez emakumez gizon, orain asterizko bat, txabal, zer da hori. Nik uste tolako gauzak zerian eta hori, ateatzituzte laulako fenomenoak jendea benetan... ernegatzeko eta beste diskurtsoa guaindik eta gehiago polarizatzeko. Gorrotua... Aterako dut hemen edozer gauza, esango de supertxarra dala, baitu jendea ze gaizki egon burutik, eta kontuz, lasterremen dago. Eta gero hor... Pum, da diskurtsoa juten dira... Identidade sexualen movida, eta ez, hor dana ukitu egiten du, eta hor duan... Piskat pasatzen nahi da, ez, eta hor duan beste gauza batzuk... Bueno, pasako. Baina aldi bedean, hau argumentu moan erabilieteke ja erosen gauza orduan, eta adibidez, transen mobidan kontuan bebai, esaten zu, eske, hori, honek defentzen. Bat gehiago, beste bat. Tipoak oso ondo biltzen dik. Azten dik pizka ridikulizatzen, zekara nola egoera den pizka. Erresa da ridikulizatzea. Eta bukatzei boro biltzen, jakina. Pototxo guztiarekin, ez? Noraino, heldu gargaitu. Bueno, hasi tuan botoa eskatzen, eta orain gure dirurarekin aldatu behar diegu sexua, emakumei. Eta gero lanarekiko, eta goizean goiz esnatzarekiko zera hori. Mitiko. Oso mitiko. La España que madruga. Hori Murcian bizizan balitze tontola bao, bueno. Oso mitikoa. Txuleta jaten berdina egiten egon. Oso mitikoa. Beraz, pues, eso no. Apaterian zak. Baina, bueno. Vale, torno?
Zer? Beste urrengo gaia. Ni aipu bat komentatu nenean. Etornoren ipurdia salbatzearen. Beharrezko dauka, Apuntautan nukan bakarra, tabernan trago bat hartu dut, denbora nukan, uste, eta geroz eta gehiago ernegatzen haute barra jende txistosuak. Barra jende txistosuak. Kamarerakin da, hola, denboretain gabe... Zerbitzariekin. Hosteleriarekin sartu gara, izoain? Ez kontrakoa, bezero batzuekin, bai. Barran bestaldean. Arazoa da, jente txistosuari kritikatzea. Altu hitz egin da, bai, norbaitekin ari delakoan, baina denontzat benetan egura, denontzat... Norbaitekin ari delakoan, grazia bota, eta inorke parre edo keinurik egiten ez, berriro esan eta norbaite begiratzen didan, barra egiten duen, eta baiezko ematen didan, da, ostra, bai, burduri esan dut, utzia zu pake esantu nire hartzen, da... Bere humoriak ez bati funtzionatzen... Eta leheno ez nindun hori da, leheno ez nindun jende horrekin beste embarazu egiten, baina orain igual bai gero zageio, Tabernetan? Gaur hori sentitu dut, erazalean, ikusiko eta berbeste testu inguru batzutan ze pasatzean. Eta por cierto, horren sujetoan LGTBIQ++, horietako bat berare ez dek. Seguro, ez? Geratzen den bakarra, irudikatzen den esan ez, ez? Sagutako bat. Ez que igual hori oso gertu sentitu betelako ni hori esan behar nuen. Ni hemen enintzen gorrotoa eta igual hortik doa asuntoa. Ni hemen netzako oso arriskatu da, txistosoen inguruko kritika egitea, gure txistosis motivet. Txistosis motivet. Osea, kontuz hor... Nik uste diak ustartzen direla, barra hartzea txistiak, bai. Bueno, hau ere podcasta barra moduko badeko, baina... Bai. Baina... igual horretik gorroto zure proizioa da, ez? Gorrotoa, igual bai, Bai. Auzolotxaren atzean autolotxa. Ja. Horrekoan auzolotxa pizka sentitu nion politikatera, baita eta seme bat hor nire alboan. Poli? Kiroldegi? Kiroldegi, bai. Neko poli, beteta ere egoten dana. Zumaikoan kasuan zango nik ezetz, baina Barakaldokoak, bai, adibidez. Eta semea galdetzen zitxon aitari pintada baten arira, presoak etxera. Eta hoi zer da? Ez? Eta zen, ostia, betu, jendeak handik ere irakurtzen dik, ja ez dik ikusten pintada paisaiaren parte bezala. Zazpi sortzurtekoa. Eta, ezin dutela familia ikusi. Preso daudelako, ezin dute familia ikusi. Eta, baina haiek, eta orduan zergatik, beraiek neko dute familia ikusi. Semia hor rollo humanistatik. Eta aitak. Baina zerbait egingo zuten. Eta irutu ziteten 30 segundoko elgarrizketa hori zolagarria. Umearen irudikatuko zin norbait hor barrote artean eta norbait beragatik eskaduta pintatu duela hori eta zengo zen, bere lagunak ikusin ni bezala eta aita kalparraren erantzunadek baina Ita bion izenean, ita bio bezala kalean egon ez dadin, zehozter egingo zin, eta horregatik zigor bezala guk jartzen zigu. Tarte batez, bere familia garagunak ez ikustea. Ez que aspaldi ez nula entzuten, zehozter egingo zuten, o algo habrán hecho. Gero, semeak isildu ginoan, A ber, nondik ataxe, nahiko bizi ikusten umia. Baina ja, keponentu dene iren bezalako hau, zerbait egingo zuten. Horrek, umearen erabetasun guztia. Ez arrexala ere aita baten ikuspegitik. Zuri galetu dizue borrok armatuaz, eta nahi oraindik ez. Ni momentuz mesirena egiten diat. Txutxu, pitu manitzak emendik eta pampa. Nik mesirena egin dut, pare bat aldiz, baina iritsiko da momentu bat, ja. Zemat urteko kriatuak dauk? Nereak oen 11 zarrenak. Hostia, bastante, Amaika ja Messi oso hona izan behar eiz, Bai, baina galera bat diteizu oaindik ez da serio jarri galdera bat egin. A ber, horrez, estrategia bada berroa ikia heldu izango balitz moan. Hori estrategia bada. Bai, hori... Ni, adibidez... Arazoa dek, ire buruan zuten dekela hori izatean,
Edo bestela, nahi badek, zer da eta Kevin? Ze izan da eta herriuntan, eta... Zerrate jartzen du gora eta pareta horretan, Kevin, aitatxo Kevin. Hostia. Claro. Nahi badek, el duo bezala hitz egin dezake gurekin. Karri urrengorako, grabazio batzuk, eta hostia, igual zabalduko ditugu. Claro, igual temia, tío, vale. Claro, nondik azten ez. Nafarroak konkistatu izan zenean. 1900, gutxi gora bera, ez? O... Berez, berez gu bizigen tokia, hori da, bai, 1900. Bari ba? Hortik nahi badek azalpen ematen hasi, bueno, aurretik esan diokenean, mesedez, burua esapaltzeko bere nahiari kromo batzu dengatik. Bai? Eta gero, ioa, a ber. Hostia. Hora politikoa... Beti ez degune duguna, eta batzutan... Vale, ni eske etxuet ondo erlaz, eske tema horreik, eske ni akorren naiz behin eztabaida bat neburason artean. Eta eztabaida zen, ne aita hasizelako nei esplikatzen evoluzioaren teoria. Eta ez dakit, hor batximuak, ez dakit, eta hor, baina heldu izango banitz moan, ez? Eta hor Darwinen mobidea, olako zerbait, autoespen natural, ez dakit zer zen. Eta ne amak ez den zion, a ber, ez du ulertzen, umea gala, ez du ulertzen, ez da gizea. Eta nahi, a ber, baina berdin da, oinez badu ulertzen. Osa, etorkuzunea ulertuko du igual, oin ulertuko da. Bai, o igual, incluso ulertu ez, baina igual ja hor interesatik. Bai. Horre funtzioatzik, Bai ez? Bai, txapa guztian artean iz bat, kontzeptun bat. Bai. Beti, gatzen dek, ondoren piztuko dena, eta ez da bidateatzeko balioko una. Oain, ulertu, txateana. Claro, eske hizkuntzan gaia faten baga, orduan urtebeteko pertsona batei ezin euskaraz berba, zatik ez da ulertu. Baina ikasteko. Claro, hori da. Errepikapenaren CC bai esea gaitu denok, hor dena konpartitzen dio. Hor nola bai, impregna huen biozu ez, pertsonia, impregna hau. Eta nola impregnauko. Etakin, ez? Etakin impregna hau. Etakin. Umia etakin impregna hau, hau titu alda izan. Hori ba. Hostia, bai. Bai, nik lortu den ere, guain arte desentetan esan dit, bai, polizia izan ezula haunditan. Behira, ze ondo. Hori hain ez pixkanaka ez ziren egite, baina zain beste, hori oso garbi sekate. Uste ja, kendu dio, bai, jazu manipulo egiten duk, ire umia? Ez zea. Galdera bat iten du, hori da. Nik hasieran zalantzan itxaskan. Manipulago ez moldatu. Gaur egundo gizartera eta garai berrietara. Likiatxo hauetara. Ikze, ze zalantza? Hombre, hasieran Pikler eta nada bestea. Montessori. Horretan tope hasieran horiek irakurri garituk. Euren paradigma zer da, en plan, utzi bere izatea azaleratzen, eta hola. Eskatasuna. Bai. Hontan zehazki etzeki ez esate duten. Ja ez daude bogan, ez? Autore hori, ez? Ni horietan gehatu, no? Eta listo. Irudikatu nahi dudan, nahi eta ama mota definitzeko balio eskitek horiek. Eta horren denporiakin, geho autokrit gehinean eta aldatu inean nire estrategia. Claro, koiejak ematen azten izan momentuan, eskuntza sistema gisa, momenturen batean, orduan ja esaten daik, a ber. Osea, ze manipulazio klase, sabi gaitu gemen. Konduktismo. Pentsatzen dudan adiraztea, ez de manipulazioa. Bertxio bakarra entzuten badik etxean, ez de manipulazioa, horiek realitatea. Oain, nik nahiko nuke, berak gai izatea pentsatzeko. Horta, ados. Oain, poliziaz galdetzen baziak, nien aukasiko batzuk esate ditek beste batzuek etzekizer. No way. Gainera, jakinda polizia, epaile edo publizista eginez gero, etxetik botako duala. Publizista. Listo. Zehaztio besteik. Hori abixuta dauk, esan dauk, abixu hori ondiun etxeak, ez? Bueno, berari berdin zaio, gandik ez dira kalkulatzeko aukera. Baina haiko zaio, ja, xorro sartzen behar. Ez que hor, kabia sartu behar nau zergatik, poliziak zergatik gorrotu dutu denok. Ja, parkean esaten do, ja, seguro. Bai. Hoi zer da... Katxo gorrotu du polizia, esaten ditez izateko, ezak zer. A ber, kamisetaren bat, ustez osea... Nahi izaten zidaten, eusko gudariak ez kantatzeko. Osa, irakutsi, lehenengo kantua, baina gero esan, baina hori eskandatu, eta nik genuen ulertzen zergatik, eusko gugari,
zatek ez. Gure galdetxe ditek batzuten ointxe? Bai, hori polizia gaiztua da o bestia? Ja, hori, ja. Ez? Claro, zipaioak eta bestelakoak, o txaperua, munipa. Hor arte, ez. Oendik ez zioto ondo saldu, munipa izan da ere, izan zenetekela frustraua, ez? Madero frustraua. Baina, bueno, o epaile, ez? Epaile honik. Bado. Bai. Ez? A ber, azaldu hori galdera, omen galdera ona izan dik, Baldago epaile honik, Kevin? Bitu, gauza esan gustat. Aite izatea ni pentsainoan baino bastante saieak. Hoi galdetu amai. Hoi ama daki, ondo. Hori mitikoa, hori mitikoa, denbora irabazteko, konsikiera, bera dagoen gelaraino. Zukaldera junda bueltatzen da bitartean. Ia bitartean, bidean Lego bat zapaltzen duen, eta hostia, Lego, espaldi ikusi, eta azten dejo lasten, eta aztoite zaiak movida. Baina ba. Eta ez da gutzu bilurra igual zuen umiak, ez da igual orientazio politiko raro bat hartzeko, zeinetkin ez zauzein oso alineuta egisa esan zuek politikoki. Bildurra ez, nik ezagutu eta anarkista bat, eta behan alabazarrena, oia sartu da 16 urtetan, eta oina muerte dabil mugimendu sozialistan. Eta aia anarkistia. Ja, gero ziot distantzen jokua, ez? Zenbateko distantziago batetik bestea. Oia, horren araberaz? Galdera agian egokiago izan ziteken, ia bezalako izaten nahi duken. Eta hori agian erantzun bolobilagoa eman ezakela. A ber, ez, ja, boa. Beste nik hori jasagutzen dualako, eta behin ja esfortzu haintu duala alako bi ekarteko, pues siquiera ezberdin izan daitezkela. Tal bada, hobiak. Ja, nioan gurako nemonko izatea. Ez. Eso es nire palo. Hende gutxi, bueno, baten batek egin izango, ez? Bai. Baina gero hasiko da, hola. Baina aspektu batzuk bai. Claro, esan jodido, bai, aukeran bai. Robocopa, zati bat hartu mendi, beste zati bat jarri hemen. Frankensteintxo bat. Robocopa, Frankenstein. Hori bai. Bitu, beldurrik ez dakatenak gauzat diren bezala adiazteko, eta inkluso bide berriak asmatzen ditu, Espainiako bezpikoen biltzarrak. Hori da, Espainiako pedazten klubean dagoen maia gorena. Zer da, patxi eskiagaren arira edo? Ez. Pues, eskontzak sustatzeko bideojoko bat eta ditek. Kursi duzu? Sustatzeko? Eskontzak. Ez baizuk esan zenean? Haienak ez, beste honak. Hori, eta emakume, hile luzeko emakume bat ola gonakin, eta gizon baten artean, nola eskontzen dian? Sustatzeko. Eskontza ez edo zen eskontza. Baina zer nola jolasa, norbaitak hau bardu ez, bai, tirok eta hola badare? Bizirok eta hola edo da batek ezagutza? Ni bilen ez pizkat. Hombre, zu biziatu bat zealako. Bai, hori egia da. Adibidez agertzen da uso bat, tarteka pantailan, eta pertsonaiei jokorako balio dizazketen gauza botatzeitu. Tipo kagarrutak, baina bakearen usoa, eta, bueno, justo, ama Virginia, horrekin afer txiki bat izan zuen usoa izango, ez? Bai, izango, maitasunerako edo eskontzara urbiltzeko bertutea dira, hola botatzitu usuak, eta pazientzia, apaltasuna, empatia. Jolasa gauza bilatu etxe batean, eta bien bitartean, emate dizuete txapa. Ze polita den, inozentzia... Ez oso divertidoa, jolasa. A ber, apaiz batzuek egindako bideojoko bat... Deabrua dator eta zakizue, sartu, zaki, burua moztu. Ez, bueno, bai, odola eta hori, ez. Ez, virginitate nola galtzen duten ere ez dute asaltzen. Baina hori ja eskontzata gero dator. Claro, ez que da bigarren, da level up bi, horiatako dute ondoren. Eta sexuan inguruko bideojokoa? Bueno, momentuz eskontza arte heldu dituko. Sexo intramatrimoniala. Level up, el juego de dos. No nos liemos. De dos. Hori oso garbi izateek, aberi orain hasi bat zehazten, gauza erralo egiten, emakume eta gizona.
Eta leloa da, maitasuna da abenturorik epikoena. Eskontza religiosa gaur egun Espainiako estatuan dira, euneko 17. Oso gutxi, no? Oso gutxi, religiosoak. Oso gutxi bakarrik. Euneko 17. Oso gutxi. Murcia eta Extremadura... Pentsatzen hon erdikaldetik. Osea, erdi eta erdi izango zera. Espainia delako? Bai, Espainia delako, bai. Zatik Euskal Herrian ni bakire zet. Espainia delako. Hemen pixkat bajua, baina, hainbeste. Hemen, pitzakin ez? Hondik, baziok, baina ez, baina hortan, ez? En fin, pauso ize. Eskondu gabe gaudenok, ez dator? Bai, ni gabe. Zu? Paperi gabe eta eserrez? Oso ondo, joder. Vale. Bai, badak itiltzen bada. Joder, ez hasi orain zorradak esaten, Eta ze, barziaka, baina... 5 minutu zigortuta. Badak izen bat urte dara matzagun hori entzuten, eta homen aguantatzen. Gure kolektibokok. Hostia, barkatu, Egingoete. Nire gurasoi esaten nire dena, bai. Bihar bertan baina. Bihar bertan pasatzen. Bi azteko porra, eta hola, hiltzen bazara, Hori kalkulatuko epizkat horren arabera. Hemen 8 egun dauzkau, ez? Gure konbenioan arabera. Bello, grabatu behan duegi. Firmatu, bi azteko porrak eta ia urrengo behan duegi. Jode, ze flagazoa, ez? Eta horren truke eskondu. Baina guk hartu dezakegu baimen hori eskondu gabe ere. Claro, argian hain progreak gaitu, esen ja, eskondu gabe, eskontzen direnen baimen bera dakoula. Eskubide iguala. Zezatek. Baina behin bakarrik aldu zuertu? Behin bakarrik. Eskontzen direnek aldiz, tekizen bateko tartea utzi behar duten eskontzatik eskontzara. Papela sinatzetik papela sinatzera. Eskondu banatu eskondu. Baina berez, errepikatu aldala ulertu nin. Horrez hau berdintasuna, Ez. Hor etxeuk berdintasuna. Ez. Baina, bueno, abi puntua. Maitasuna da aventura epikoena. Horrek ere bere saria euki behar du. Eta maitasuna lagun artian, eta bestelako espazio eta pertsonen artian, ez da? Ez bakarrik, maitasuna romantikoa eta etxean sartuta. Hartu dituzuzuk 18 egun horiek? Ez. Sortzezkate, gordeta, rekamara... Hori onda pentsatu. Tekizertako, baina zan. Parkean egoteko ez bintzat, baina... No sé. Bueno, eta? Bueno, aurre estatik azteik etxaku eketan. Ja? Bai. Bueno, ya zan beso gaita mazortzi... Ja. Hau bat, aspaldi zekatemen dakendu nahi dia, mendik, ja, tokatze. Puto amoen tarteerako fitxatu nien bat Occitaniako ezeik automatiko aterako, euskeraz da mitiko Occitaniako Tolosan. Pentsatzen tipo neukan izen bat neukan buruan eta rapatu nauzu. Occitaniako Tolosan gertu duzen, noin dela aste batzuk. 24 urteko gazte bat ospitalea joan zala eta zan ziren berak medikuei. Zerbait sartu zula... Hori etzen duen ekarri? Euskitik. Ez. Beitu, kebinen, bere arreta guztia zekatuan. Hori, euskia iten duen. Bai, benetan, euskia espaldi ez du. Zerbait sartu zula. Eta, ez aurrera, ez atzera, geratu zaiola, eta, oinaztia ja, jasan ezina zela, eta mesedez, ateri idazue mendik... OVNIa, UFOa, objektu ez identifikatu ateratzeko ebakuntza egin zieten, zekaro, beraiek ere joan dituan, sorpresa, ez? Eta tipo eskua sartzen dekenean, ebakuntza egiten hasi, irekita, venga, inkesta. Matriuska bat. Nik uste doak idala, listea zein dan. Bai? Venga, bota. Eza gerra garaiko... Hasta querido bota bardet. Esen bardet itz... Ateatzen zaitu busa, baina beste zerbait izan. Lehenengo mundu gerrako obus bat. Hau hitz egin dugu. Fina izango zen, ez? Claro, lehenengo obusitza, datzen zaigu, Zeppelin bat bezalako. Zinezkoa bestela. Baina hongo ditudan ere... Eskuzko obusak. Txekit, nola esan. Bazuka moduko batzukin botatzekoak. Nesta irudikatzen duan txikienare. Ez da intxikia. Ez da intxikia.
Pues imaginatu medikuen eta polizien arpegia, baina zindagi asko galdera. Kadukatuta zegoen edo? Kargaturik zegoen oraindik. Hori, ustitez, ja, urte eta piko pasata... Baina, 1918ko artillerekin, upurtulotik sartzearekin, zer pentsatuzun, zer eraman zuen hori ikusi, eta esan, pues, honekin zingo diapa. Arantzadiri deitu, edo upurtulotik sartu. Upurtulotik sartu. Oxe, ez txekitze, erantzuni badakazuten galdera existentzia loni? Zein da galdera, bertzer egingo genuke. Historia da, zergatik sartu barru-barruaino, historia. Arrazoia. Hori nik uste hori beste podcast baten tratatzeko gaia dela, Bai. Eta zu podcast hortan zaude. Vale. Oroimen histerikoa, edo oroimin histerikoa izan ziteken hau, ez? Bai. Perfecto. Vale, pues hori usten dugu galdera. Norbaitek... Zergatik. Bai, zergatik. Esango zune, osea, ez du inork esan. Ez, elkarrezketari ez dik eskaini, ni dakitela, izenaren normala denez, pues, ustez bakarrik inizialak. Gaixoa, txabai. Bai. Baina berak hautatuta. Osea, askatasuna ere, ez? Bai. Oixe, hau txakurra da, hau gizakia. Hau busa, hau nire uzkia. Zine izi barrera jartzeko. Vale, bueno, agur? Bai. Eskor perfecto bukatu duzu. Esaldi borobidin batekin. Baina, berez musikota da, azeko normalean, ez? Bai, musikota, bai. Hemen gauden guztiok eskola publikoaren kontra dauden, ez da herri ekimenez, jarriko dio, aurtengo herri horretxeko kanta. Ez? Ja, gehiak hauteskunde bozak izan dian, ez? Ez, guten honalde gaude. Dena onda. Bueno, eta herri bozak. Herri bozak, Gaztia eta Leongak. Hori da, ez? Eta beke gertutik jarraitu zituenak. Zeik irazik le resoron? Le resoron eskuiak. Osando. Xokoletak, egutegiak, argindar, mozketak, harriketan, ikasle alde